Hau da, nire poza adierazteko Unai ikasle izan dudala, ikasle bikaina, eta bera bezala ikasle bikainez jorratuta daudela Euskarazko kazetaritza fakultateetako Euskarazko lerroak. Eta herri izango bagara, Kristianen Etxaluzen belaunaldiari erreferentzia egitea beharrezkoa den bezala, belaunaldi berri honi bidea emateare ezinbestekoa dela, baldintza guztiak behar dituzte. Eta, sari entregatuko dute Ana Karrerek, Aindoaingo Udaleko alkate andreak, eta Patxi Baztarrika Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordeak. Eguerdion denoi. Nik ere eskerrak emanez hasiko dut jarduna, noski. Eskerrak hasteko PMko kideei, sari hauek posible egiten dituzten guztiei noski, kazetari guztientzat, baina bereziki kazetari gazteontzat, nik bezalako hasiberrientzat, bultzada handia delako zerbait irabaztea, ez? Batzutan izaten ditugu gure zalantzak eta gure usteak, eta modua da konfiantzaz aurrera egiteko. Eskerrak baita ere nire lankidei, bai Irunero Aldizkariko dei, baita Antxeta Irratikoei, ez ditut ahaztuko, bereekin lan egiteko aukera emateagatik eta ikaragarri ikasi dudalako beraien gandik. Eskerrak baita ere nire egunerokoan ondoan ditudanei, bereiek aguantatzen nautelako, nire gorabehera guztiak eta nire kezka guztiek eta eskerrak berei ere bai. Eta, gero bi aipamen egin nahi dituzke, batetik hemen jende askok nago ezagutuko, ikusi zergatik, orain arte tokiko komunikabidean egon naiz lanean, hor gure txokorretan, Bidasoaldean, eta horri ere nik balio handia ematen diot, sari hau eman izana herriko komunikabide bateko lan batzuengatik, bakitetzela erresa izango, PMko kidentzat, baina hori nik balio handia ematen diot, eta bide batez azpimarratu nahi dut tokiko komunikabideetan eta herri komunikabideetan ari diren horien lana. Uste dute, badakit oso baldintza batzutan kaskarretan eta muga handiekin egiten dutela lan, baina sinetxetan nago beharrezkoa dela lan hori, eta gainera baloratzen dela, eta hori, beraiei animo asko. Eta gero usten balin badia are gehiago zehazten, goratu nahi nituzke bereziki inguru erdaldunean edo euskarak presentzia eskasa duen leku horietan euskaraz aritzen diren kazetari horiek goratu nahi nituzke, berdin Irunen edo berdin Tuteran, Barakaldon, Maulen edo beste horrelako egoera dituzten lekuetan, badakit oso zaila dela beraien lana batzuetan, beraz beraiei besarka handi bat eta zuei